Guggenheim Urdaibai Stop plataformak txalotu egin du gaurkoan Gernikan proiektua ez dutela aurrera eramango. Astra gaztetxearen aurrean eginiko agerraldian, erabaki honekin, herriak eta Urdaibaik berak irabazi dutela plazaratu dute. Atzo erabaki zuen Guggenheim Museoaren patronatuak Urdaibaiko edapena bertan behera uztea, oztopo administratibo eta judizialen argudiopean. Plataformak ordea, ekologiarekin loturiko argudioek eta herriaren presioak zeresana izan dutela baieztatu du. Horrez gain, gizarteari gonbita luzatu diote, otsailaren 7an Gernikan lortutako ospatzera. Aurtengo Sanferminetako txupinazoan jasandako errepresioa salatu nahi izan dute asteazken honetan Iruñean hainbat eragile eta taldek. Katakraken eginiko agerraldian, Indar Gorrik, Arituk, Mugimendu Sozialistak eta Alde Zaharreko Gazte Mugimenduak haien kideen artean ia 50 identifikatu zituztela salatu dute, atxiloketa bat, jipoiak eta isunak jasateaz gain. Zentzu horretan, Espainiako Polizia Nazionalak eta udalaren agindupeko udaltzaingoak jarduera politikoaren kontrako errepresio zuzena egin izana deitoratu dute. Talgoren egoitza soziala Arabara itzuli da, Ribabeiosara. Halaxe erabaki du Tren Ekoizlaren Administrazio Kontseiluak asteazken honetan eginiko bileran. Berau, Sidenor, Eusko Jaurlaritza, BBK eta Vitalek osaturiko Euskal Partzuergoak aurreikusitako erosketak gauzatu ostean suertatu da. Hala, talde honek, akzioen 27,4% izango du bere esku. Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 17ko albistegira. Astearte honetan, Guggenheim Urdaibai proiektuarekin aurrera ez jarraitzea erabaki du Guggenheim Museoko patronatuak. 2 urteko hausnarketa prozesuaren ostean etorri da erabakia. Begionez hartu dute askok eta Jaurlaritzak erabaki arduratsua dela esan du. Albiste bat nabarmendu da asteazken honetako egunkarietako azaletan. Guggenheim Museoko patronatuak atzera bota du Urdaibain eraikitzeko asmoa zuen proiektua. Astearte arratsaldean hartu zuen proiektuarekin aurrera ez jarraitzeko erabakia, bideragarritasuna eta egingarritasuna aztertzeko emandako 2 urteko epearen ostean etorri da erabakia. Patronatuak proiektua gelditzea erabaki du, azaldu den moduan, epe labur eta ertainera bideragarria izateko baldintzak ez direlako betetzen. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak ospatu egin du erabakia 11an iragarri bezala. Eta bertan bera gelditzen bada, duda gabe ospatu egingo geunke. Herriak lortutako garaipen bat da. Eta eguerdian festa giroan antolatu duten prentsaurrekoan balioan jarri nahi izan dute herritarren oposizioa eta presioa. Argi eta garbi adierazi nahi dugu. Herritarron lanari esker lortu da Guggenheim Urdaibai proiektua bertan bera geratzea. Garaipen hau, hainbat eta hainbat lagunek egindako lan etengabearen ondorioa da. Elkarrekin irabazi dugu, eta elkarrekin ospatuko dugu. Zorionak Busturialdea, zorionak Euskal Herria, zorionak guztioi. Erreakzio handan utzi ditu museoaren patronatuaren erabakiak, Euskal Herria Bilduk esaterako esan du errealitatea gainetik pasa zaiola EAJari. Ez jendearen borondatea, ez legedia eta beste oztopoiek kontutan ez hartzea esan nahi duena da, proiektu hau diseinatu dela errealitatetik oso urrun. Eta horregatik esaten dugu, errealitate horrekin talka egitean konturatu direla proiektua ez zela bideragarria. EAJak bere aldetik nabarmendu du proiektua teknikoki ez zela bideragarria eta erabaki arduratsutzat hartu du patronatuarena. Nik uste dut erantzukizun handiz hartutako erabaki bat izan dela, bai museoaren, bai Jaurlaritzaren eta bai Aldundiaren partetik. Sumarrek eta Elkarrekin Podemosek esan dute gehiengoaren sentimenduan nagusitu dela eta inposatutako proiektuak geldiaraz daitezkela izan ere, gogoratu dezagun proiektuak hasieratik sortu du errezeloa inguruan. 2021an Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusiak berriro ere proiektua mahai gaineratu zuen eta hautsak arrotu zituen Balizko museoak edukiko lukeen kokapenak eta protestak areagotu ziren. Azkenerako esan bezala 2 urteko entzuketa eta hausnarketa prozesuaren ostean bertan bera geratu da proiektua. Etxerik gabeko gizon bat hilda Donostian astearte honetan ustez gaua kalean igaro ostean. Heriotza salatzeko hainbat herritarrek mobilizazioa egin dute EASO plazan.
Etxerik ez zuen gizon bat hilda astearte honetan Donostian. Azaldu dutenez, ustez gaua kalean igaro ostean zendu da. Hala ere, autopsiak zehaztuko du zein izan den heriotzaren zergatia. Arratsaldean bertan mobilizazioa egin dute herritarrek EASO plazan. Donostiako etxebizitza sindikatu sozialistak saretzek eta harrera sareak deitu dute elkarretaratzea heriotza salatzeko. Izan ere, bertan jakinarazi dute azaroan kalean lo egiten zuen beste lagun bat hil zela. Gaineratu dute Donostiako udalak eta gizarte zerbitzuek informazioa jakin arren ez dutela zabaldu eta heriotza hori isiltzearen arrazoia azaltzeko eskatu diete. Bestalde igande honetan San Tomas egunean beste protesta bat egingo dutela iragarri dute. Kapitalisten Donostiaren eta pobreziaren aurka etxebizitza denontzat lelopean abiatuko dira bulebarretik. Deitzaileek ohartarazi dute heriotza hoiek hilketak izan direla eta gogoratu dute Martutene auzoan abandonatuta dagoen eskola batetik 110 etxegabe kalera bota dituztela duela gutxi. Donostiako alkate berria Jon Inzausti kritikatu dute. Euren iritziz etengabe kriminalizatzen ditu etxerik ez dutenak. Ildo horretan ohartarazi dute etxebizitzaren prezioen ondorioz milaka herritarrek Donostiatik alde egin behar izan dutela eta bitartean erakundeek gizarte zerbitzuak murrizten dituztela eta haien etxebizitza politikoen ondorioak eskutatzen dituztela. Leioako udalak 500 taupada izeneko ekimen solidarioarekin amaitu du urtea, komunitatearen elkartasuna sustatzeko helburuarekin. Udalak zabalketa gobernuz kanpoko erakundea babestuko du eta ekimenak lortutako irabaziak Solidariap elkarteari bideratuko dizkio. Leioako udalak 500 taupada ekimen solidarioarekin agurtu du urtea. Elkartasunak komunitate gisa hazteko duen garrantzia nabarmentzeko asmoz antolatu dute. Izan ere, azaldu dutenez, udalak zabalketa gobernuz kanpoko erakundea bultzatu eta kudeatuko du. Eta irabaziak kalteberatasun egoeran dauden pertsonak laguntzen dituen Solidariap elkartera bideratuko ditu. Nik uste dut bi gauza hartzen dauzela proiektu honek, ez da? Alde batetik pertsonak, ez da? Lehenengo lerroan imintea, batez ere, arazoa dauki izan pertsonak, eta beste alde batetik komunitatea, ez da? Eta komunitatea danok egiten dugu erakundeak, argi dago baietz, komertzua zelan ez da? Eta pertsona oro. Leioako herritarrek ekimenean parte hartzeko aukera izango dute, txartel bat edo gehiago erosita. Horrela, saldutako txartel guztiak Leioako saltokietan erositako produktuez osatutako 5 saskiren zozketan izango dira. Urtarrilaren 2an jendaurrean ezagutaraziko dituzte saskien irabazleak. Argi dago komertzio barik Leioa esan izango dana, beraz beharrezkoa da, euren esparru pribatuan egiten daben lana, nik uste dute ezin hobea dela eta nik uste dute prest egon behar garela lankidetza hori egiteko eta egia da eurek beti dagozala prest. Solidariap proiektua 2019an sortu zen. Zabalketaren eskutik, Leioako udalerrian egoera ahulean dauden pertsonen inklusioa, duintasuna, ongizate integrala eta eskubideak bultzatzeko baliabideak lortzen ditu. 6 urteotan herriko 51 saltokik eta establezimenduk hartu dute parte. Atortxurrokia gure esan bai, baina azken jaialdia jaio da. Musika festivalaren lehen edizio ospatuko da datorren abenduaren 27an eta Maika antolatzaileekin hitz egiteko aukera izan du prestaketan murgilduta daudelarik. Atortxurrok jaialdiak 1989tik negu askori jarri dio soinu banda, baina aurten bere ibilbideari amaiera eman dio. Hasieran euskal pertsonen dispersioari aurre egiteko sortu zuten eta jaialdia urte luzez egon da helburu horri eusten, bere amaiera bistaratu duen arte. Orain, 26 urte igaro ondoren, dispersioaren etetearekin batera Atortxurrokek bere azken edizio ospatu du Lakuntzan, emozioz eta oroitzapenez beretako uda batean. Dena den, zaleen lasaitasunerako, jaialdiaren arima ez da desagertuko, baizik eta beste forma bat hartuko du. Ildo horretan, helburu berriei erantzuteko izen eta izaera berria jaio da. Aske. Jaialdiaren lehen edizioa datorren abenduaren 27an egingo da Atarrabian, eta antolakuntza taldea dagoeneko buru-belarri dabil prestaketa lanetan. Hasiera horren atarian, Oihan eta Nerearekin elkartu da Maika, proiektu honen barrunbeak eta asmoak gertutik ezagutzeko.
Atortxuk pasaren uda honetan agur esan zuen, baina erabaki hori hartu genuenean ja antolakuntzako kide askok gazteenak edo erabaki genuen ez genuela utzi nahi horrelako musika jaialdi bat egiteari. Uste genuelako zerbait aberasgarria dela bai guretzat eta baita gure inguruarentzat ere. Orduan erabaki genuen, Atortxo amaitu aurretik erabaki genuen jaialdi berri batekin jarraitu nahi genuela. Jaialdiaren balore balio batzuk mantentzen direla, euskalduna izatea, feminista izatea, auzolanean oinarritzea eta herrigintza hori edukitzea oinarri bezala, ez? Atortxuk ematen dio herriari, auzoari eta auzotik ere jasotzen dugu atortxuk ematen dituen hainbat jakintza. Jaialdiak atortxuloken esentziari eutxiko dio, oinarri berberei helduz, euskaltzaletasuna, feminismoa eta auzolana. Hala ere, izenak berak iradokitzen duen bezala, askatasuna izango da etapa berri hontako ardatza. Norbanakoen zen herriaren askatasunaren ulermen kolektiboa aldarrikatuko du. Euskal Herri aske baten soinu banda eraikitzeko helburuarekin. Alde batetik mantentzen direla balore batzuk, euskalduna, feminista, herrigintzan oinarria duena eta auzolanean ere oinarria duena eta modu praktiko batean edo erakusten eta ikasten duguna. Baina atortxu joaten zen bereziki problematika edo arazo baten sortzen zituen ondorioi erantzuteko eta orain askek muinera joan nahi du eta herri bezala aske ginen gaituen horretara zuzenean jo. Lehen, aske jaialdiari begira, esentzia mantentzea izan dute izpide, aldaketa txiki batzuk eginda. Horrela, orain arte atortxu ezagutu duten guztiek erraz antzemango dute jaialdi honetan ere. Hala ere, etorkizunari begira, ekitaldi eta zerbitzu berriak txertatzeko gogoz eta indarrez ari dira lanean. Datorren urteetan jaialdia aberasten jarraitzeko helburuarekin. Aske jaialdia eremu merkantilistatik edo merkatu merkantilista horietatik kokatzen alda eta ez daukagu olako babeslerik edo eta guztia egiten da lehen aipatu dugun bezala auzolanean eta lehen aipatutako ideia horrek aberasten du, ez? Azken finean guregana datozenak auzolanera hainbat jakintza ikasten dituzte eta horrek elikatzen du eta aberasten ditu ere herriak eta auzoak bere jardun politikoak eta baita ere herri bezala ez auzolana daukagula oso errotua eta bizkat ideia hori elikatzen eta mantentzeko eta elikatzen jarraitzeko. Giro honaz gozatzeko zein txandak egitera etortzeko, oihanetan ereak gonbidapena zabaldu dute. Beldurrik gabe askera hurbiltzeko. Etorkizunari begira, oraindik ikustear dago askek urtez urten nolako bilakaera izango duen. Gauza bat argi dago. Aurten aukera paregabea izango dugu festivalaren estreinaldia zuzenean bizitzeko. Aipatu ditugun gauza guztiengatik, animaitu nahi zaituztegu sarrera erostera gure webgunean, askejaialdia.eus webgunean, eta abenduaren 27an, espero zaituztegu hemen gurekin, gozatzen. Gaurkoan, Bizkaiko aktualitatea izango dugu Izpide platoan. Azken orduetan jakin izan ditugun berriei buruz arituko garazketan, Guggenheim Urdaibai proiektua bertan bera gerditu dena, azken izendapenak, aurrekontuak ere landuko ditugu besteak beste, eta guzti honi buruz hitz egiteko Hamaikako platora gonbidatu dugu Iker Casanova, EH Bilduko Bizkaiko bozeramailea. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Guggenheim Urdaibairi buruz hitz egiten hasiko dugu elkarrizketa, ezinbestean atzo arratsaldean abenduaren 16an jakinarazi zuen Guggenheim Museoaren patronatuak proiektua bertan bera geldituko zela. EH Bildutik zer nolako balorazioa egiten duzue guzti honen inguruan? Nola ez, oso balorazio positiboa egiten dugu, ez honen guztiaren inguruan, baizik eta honen amaieraz, amaiera oso ona izan da, amaiera izan da izan behar zuena, proiektua bertan bera geratzea, eta uste dugu berri ona dela zentzu bikoitzean. Alde batetik berria berez ona delako,
onuragarria delako Bizkaiarentzat eta bereziki Busturialdearentzat eta Urdaibaierentzat, baina oso positiboa da ere hau lortu den modua, ez? Azken finean erabaki honen atzean herri mugimendu zabal baten borroka egon delako eta nik uste dut horrek balioa jartzen duela borrokaren garrantzia eta borrokaren bidez lortzen diren gauzen errealitatea, ez? Eta beraz oso pozik gaude, uste du erabaki egoki hartu dela, zoritxarrez asko luzatu da prozesua, energia asko xautu dira, dirua ere xautu da hontan, baina azkenean amaiera izan da, izan behar zuena, eta pozik gaude, eta zoriondu behar dugu lehenengo eta behin, hau posiblea egin duen herri mugimendua, Urdaibai Stop plataforma, eta berekin batera mobilizazio ezberdintzean parte hartu duten herritar guztiak, uste dugulako lorpen hau beraiena dela. Zentzu horretan ere aipatu duzue, errealitatea EAJaren gainetik pasatu dela guztionekin, zer esan nahi duzute esaldi horrekin? Batzuk, batean konturatu direla Bizkaia ez dela batzoki bat, eta ezin dutela egin nahi dutena. Eta oso harrigarria da orain mahai gainean jarri diren aitzakiak edo arrazoiak proiektua bertan bera uzteko. Lehenengo eta behin izkutatu dela herri erantzunaren presentzia. Azken momentuan entzuketa prozesu bati ekin zioten, agian justifikatzeko prozesuaren nolateko geruza demokratiko eta parte hartzailea emoteko nahian, baina prozesu horren emaitzak oso argiak izan dira. Behin betiko ondorioen argitalpena atzeratu egin da, abenduan egin behar zen, baina dagoeneko behinbeineko ondorioak eta datu batzu dauzkagu eta badakigu jendearen aurkotasuna ia orokorra zela. Beraz, uste dugu arrazoi nagusia hori izan dela eta hori kontutan ez hartzea harrigarria iruditzen zaigu. Baina beste aitzaki ofiziala, hau da legedia oso konplexua zela, oztopo juridikoekin topo egin dutela ere oso adierazgarria da. Azken finean, nor pentsa dezake inguru natural eta ultrababestu batean obra astunak egitea arazo teknikoak izango zituela, ez? Bai, apoak aldatu egin behar dira, lurralde antolaketa planak aldatu egin behar dira, kostalden legeak aldatu egin behar dira, gainera oso era fortzatu eta injustifikatuan, beraz oso harrigarria da hori guztia proiektu hau diseinatu zenean kontutan ez hartzea. Beraz, ez jendearen borondatea, ez legedia eta beste oztopo horiek kontutan ez hartzea, zan nahi duena da proiektu hau diseinatu dela errealitatetik oso urrun. Eta horregatik esaten dugu, errealitate horrekin talka egitean konturatu direla proiektua ez dela bideragarria. Eta batzuentzat esnatze pizkat bortitza izan da errealitatearekin topo egite hori, eta uste dugu esaten genuen moduan, batzu konturatu direla Bizkaian EAJak ezin duela egin nahi duena, badaudela beste elementu batzu, badagoela borondate demokratikoa, badagoela legedi bat, eta ezin dutela egin nahi duten azken finean, proiektu hau definitu moduan ere okurrentzia bat izan zen, aurrerantzako iesaldi bat, eta azkenean gaizki amaitu da amildegian, baina zoritxarrez bidean tentsio handiak sortu dira, banak eta sakona, beldurrak ere sortu dira, dirua eta esfortzuak xahutu egin dira, eta ondo amaitu da, baina askoz lehenago hartu beharko zen erabaki hau. Azken orduetan jakin dugun beste kontu bati buruz galdetu nahi genizuke, nola Unai Rementeria Bizkaiko ahaldun naguzioia, EAJko kidea, BBK Fundazioko buru izendatu duten, zaki izendapen honen inguruan zenolako balorazioa egiten duzuen, Bildu. Lehen esan dut batzuk deskubrututela Bizkaia ez dela batzokia, baina ondino joera batzuk eta tendentzia batzuk mantentzen dira, ez? Eta honekin nik uste dut frogatzen dela, nahiz eta Guggenheimenen kasuan errealitatearekin talka egin, beste esparru batzuetan jarraitzen dutela berdin pentsatzen, ez? Eta gure esku baldin badago, saiatuko gara portaera eta pentsaera hori neutralizatzen. Hau gure ustez onartezina da, izendapen hori guztiz politikoa da. Atzo ezagutu genuen, 25.000 euskal gazte atzerrian daudela eta borondatea daukatela bueltatzeko, baina ez dituztela aukerak topatzen, etxe bizitza presioa dela eta edo aukera profesionalen faltagatik, zen mezu bidaltzen zaie gazte horiei. Atera alderdi baten karneta eta aukerak izango dituzu izendapen goxoenak disfrutatzeko, horrek kalte handia egiten digu. Eta hemen herri honetan oraindik badirudi enpresa batzuen buruan ez daudela pertsonarik egokiena, enpresa publiko eta
eta pribatuetan, ez daudela pertsonarik egokienak eta kontratu publikoak ez dituztela eskuratzen prestatuen dauden enpresak, baizik eta kontakturik eta alderdi zehatz batzuekin harremanik onena dauzkaten enpresak eta pertsonak. Eta hori borrokatu behar dugu. Hori da zama bat herri honentzat eta kasu honetan oso pedagogia negatiboa egiten da, aipatu dituan efektu negatibo zuzenetatik aparte herri honetan zuzendaritza postuetan toki askotan ez daudelako onenak edo merezi dutenak, baizik eta alderdi zehatz batekin harremana daukatenak. Eta hori gainditu behar dugu. Bizkaian datorren urterako izango diren aurrekontuei buruz ere galdetu nahi genizuke, ze izan ere EH Bilduk aldundiak edo Bizkaiko gobernuak plazaratutako proposamen hori kritikatu du, besteak beste erreforma fiskala dela eta ez delako beharaina diru bilduko. Zein beste arazo ikusten diozue aurrekontu proposamen horri? Bai, guk uste dugu aurrekontu hauek zirela Bizkaiak behar zituztena. Lehenengoz eta behin, zuk esan duzu moduan, kuantitatiboki ez dagoela diru adina. Eta eduki behar genuen diru guztia zerbitzu publikoak mantentzeko eta indartzeko. Iaz, aurten eginda reforma fiskal bat, horren ondorioak datorren urtean nabarituko dira, eta Bizkaian 83 milioi gutxiago izango ditugu reforma fiskal horretan hartu ziren neurriak direla eta. Neurri batzuk egokiak ziren, baina zer gertatzen da neurri egokiak hartzen badira, baina ez bada konpensatzen beste diru sarrera berriak ez hartzen, hau da, fiskalitatean ez badira neurriak hartzen, gehien daukatenek gehiago aportatzeko, azkenean neurri positiboak hartzea da, hiritarri dirua emotea esku batera, baina diru hori bere poltsikotik ateratako dirua da. Orduan, konpensazio elementu horren falta, hau da, aberatzentzako fiskalitatea mugitu ez izanak ondorioa ditu. Eta ondorioa da, Bizkaian 83 milioi gutxiago daudela. Eta horren adibide nabarmenena da, inflazioaren efektua kontutan hartuta, Aldundiaren 9 departamentuetatik 5etan murrizketak, hau da, diru gutxiago dago aurten, edo gongo da datorren urtean, aurten baino. Beraz, hori iruditzen zaigu onartezina. Eta beste aldetik, hau da, nolaiteko kritika kuantitatibo bat, baina importante iruditzen zaigu salatzea ere, Bizkaiko Aldundiak aspaldi piloto automatikoarekin funtzionatzen duela, lehenaldiko proiektu batzuk kudeatzen, lehen aipatu dugu gen, orain erori egin zaie proiektu hori, sufrubiala izan daiteke beste adibide bat, beste garai baten logikari erantzuten duena, hau da, automobil pribatuaren erabilera sustatzeko garaitik datorkigu obra horren proiektua, eta pentsatzen dugu orain transformazioak izan behar dira beste paradigma baten bidean garraio publikoa sustatzeko eta auto pribatuaren erabilpena murrizteko, eta orokorrean iruditzen zaigu diputazioari falta zaioa, diputazioko gobernuari falta zaioa ikusmen estrategikoa. Hau da, Bizkaia, Euskal Herri osoa bezala eta mundu osoa bezala transformazio garaietan dago. Eta uste dugu lidergo politikoa behar dela identifikatzeko zeintzu diren erronkak eta erronka horren aurrean bide horri oso ondo zehaztuta markatzeko, helburuak definitzeko eta helburu horiek betetzeko dinamikak aktibatzeko. Hemen iruditzen zaiguna da kudeaketa hautzea murgilduta dagoela gobernua, inertzia, lehenaldiko dinamika batzuk kudeatzen eta gestio hutzean. Eta beraz, bai politikoki, bai ekonomikoki uste dugu hauek ez direla Bizkaia behar dituen aurrekontuak. Etxebizitza ere bada, herritarren ardura nagusietako bat, eta honi lotuta azken hilabetetan Bizkaian hainbat etxegabetze gauzatu dira, bai Bilbon, bai Basaurin, azkena erandion gehiegizko hipoteka baten arira, plazaratutakoaren arabera. Nola egin aurre edo behintzat erakundetatik adibidez ze estrategia eraman beharko litzateke aurrera halako egoerak ekiditeko? Bai, guk uste dugu eta horrela esan dugu askotan etxebizitzaren auzian merkatuak porrot egin duela eta beraz egin behar duguna da merkatuaren porrot horretatik haratago eta merkatuaren arau sakratuetatik haratago dauden konponbideak bilatzen, ez? Gu mahai gainean planteatzen ditugu gutxienez bi. Lehenengoz eta behin alokara mugatzea, alokaren prezio mugatzea, hori dagoeneko aprobatuta dago, baina ez dago indarrean. Jendeak esaten du legea badago, baina ez du lortu, ez legea egon badago, baina legea horren garapena oraindik ez da egin, ez da egin. EAen aprobatu zen etxebizitzaren legearen garapena, ja duela 10 urte aprobatu zena, eta are gutxiago ez da egin, estatu mailan EH Bilduren parte hartzearekin aprobatu zen legearen garapena. Bizkaian aurten jaso dira datu fiskalak indizeak ezartzeko, eta suposatzen da, epe labur batean datu guztiak eskuragarri egongo dira, non jarri behar diren alokaren prezioen mugak definitzeko eta behin betiko neurri hori indarrean sartzeko, ez?
Beraz, uste dugu, etxe bizitzaren prezioa, bentsat alokaire dagokienez, ezin dela utzi merkatuaren fluktuazioen arabera, hor elementu distorsionatzaile batzuk agertzen direlako, hor espekulazioa agertzen delako, eta etxe bizitza ezin delako tratatu beste produktu bat balitz bezala eskubidea delako, hori alde batetik. Eta beste aldetik aurrekontuen negoziazioan lehen lerroan jarri dugun elementu bat, batez ere Jaurlaritzako aurrekontuei dagokienez, izan da talka plan bat aktibatzea, inbertsio potente bat egitea, etxe bizitza publiko parkea biderkatzeko. Eta gure proposamen zehatza planteatzen zuena zen 1.000 milioiko funts bat sortzea, publikoa sortzea, 1.000 milioi horren bidez saiatzea, aktibatzea inbertsio pribatua ere arlo horretan, eta 4.000 milioi euro aktibatzea datorren hamarkadan milaka eta milaka etxe publikoak eraiki ahal izateko. Uste dugulako bi elementu horiekin lortu ahalko genuela neurri batean orain presioen gorakada etengabe honi muga bat jartzea. Alde batetik alokaren muga eta beste aldetik etxe bizitza publikoaren parkea biderkatzea. Azken finean, Europan oso adibide arrakastatzu gutxi dauzkagu politika publikoen inguruan, etxe bizitza politika publikoen inguruan, eta argien eta beti referentziatzat hartzen dena da Biena hiriarena, eta hor alokaeren prezioa mugatzeko eta etxe bizitza eskuragarria lortzeko hartu zen, duela ja marka batzuk hartu zen bidea izan zen, etxe bizitza parke publiko erraldoi bat edukitzea, eta horrela lortu du, bizitza kalitatea handia, eta aberatsa den hiri batean ere, bizitzan prezioak oraindik eskuragarriak izatea. Beraz, norabide horretan planteatzen genuen funts erraldoi horren aktibazioa, eta kalkuloak eta kontuak egina daude, eta beste esparru batzuetan egin den moduan, adibidez, industria mailan egin dena, orain posiblea izango zen ere egitea etxe bizitzan, eta beraz, borondate politiko kontua da, eta gu jarraituko dugu tematuta funts hori aktibatu hartzea, uste dugulako izan daiteke giltzetako bat arazo honi konponbide bat emoteko. Gaurkoan, hemen txutzeko dugu solasaldia, Iker Kasoma, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Eskerrik asko zuei. Gaurkoan, Haren Esei taldearen txiki abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.